Egunon eta ongi etorri. Garizumako azken igandea dugu gaurkoa. Datorren igandean hasiko bai dugu erremuekin gure fedearen aste nagusia, aste santua. Jesuse bizi izandako gertakizun erabakigarrienak bera da Jainkoa eta Amaren aurpegi errukitzua. Gizakia errukiz eta ontasunez sendatzen dela erakutsi ziguna. Eta horregatik hain zuzen, historiaren jaun gaitzetzik gabe, denean maitasuna eta bihotzuna agertuz. Zutik eman diogun hasiera ospakizunari abestuaz. Zabaldu itzazu jauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu zuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri. Bihotz berritzearen deia entzuten. Prestatu gaitezen ba, da gure pekatuen barkamena eskatuaz. Jesus erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gu biziaraziz gore. Kristo erruki. Jesus jauna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiz ona, eta gure pekatua barka. Jauna, zure semeak bere bizia emateraino maite izan zuen mundua. Egizu guk ere izan dezagun. Amen. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Itsasoan bide bat zabaldu zuena, ur handietan bidexka bat egin zuena. Gurdi eta zaldi. Guda talde eta buruzagi eraman zituena. Erori bai dira denak, ez jaikitzeko. Itzali dira, bukatu den metxa bezala. Ez oroitu lehengo gauzarik, ez gogoan hartu aspaldikorik. Begira, gauza berriak egiten ari naiz. Hasi dira, ez alduzue ikusten? Bide bat irekiko dut basoan, ibaiak basamur. Basapik otzoek eta azedadin nere herri aukeratuaren egarria. Nere gorezpenak kantatzeko nik eratu dudan herriaren egarria. Jaunak esana.
hauxe da poza daukaguna. Lagundu diguzu jauna, hauxen da poza gu daukaguna. San Pablo apostoloak Filipotarrai, zenideok, dena galeratzat daukat, neurri gabe ondasun honen aldean. Jesukristo nire jaunaren ezaguera. Harengatik dena galdu nuen, eta dena zimaurtzat daukat. Kristo irabaztekotan eta harengan bizitzekotan, ez legetik datorkidan neronen zuzentasunez. Kristogan sinistetik datorkidanaz baizik. Jangoikoak, bai dator zuzentasun hau eta sinismena du oinarri. Beraz, Kristo ezagutu nahi dut. Eta haren pizturaren indarra, haren lagun izan nahi dut nekeetan. Eta beraren antzeko eriotzean. Egunen batean, piztuko naizen itxaropenez. Eta Kristo Jesusek niretzat iritsi duelako, saria eskuetan baldin badut ere, ene zenideok, oraindik saria iritsi du bezala hartzen dut neure burua. Gauza baten atzetik leizka noa helburura, saria iristeko. Sari hortara deitzen baidi jangoikoak goitik, Kristo Jesusen bitartez. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Zuti prestatzekera Evangelio Santua entzuteko abestuaz Jesukristo guri mintza. Argi gure bihotza. Jesucristo guri mintza, argi gure bihotza. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus olio mendira joan zen. Egun sentian jauretxera agertu zen berriro, eta herri guztia etorri zitzaion. Jesus eseri eta erakusten hasi zen. Idazlari eta farisearrek ezkontza nahasten aurkitutako emakumea ekarri zioten eta erdien ipinita honela esan zioten. Maisu, emakume hau ezkontza nahasten aurkitu dugu. Eta Moisesek horrelakoak harrika hiltzeko agindu zuen legean. Zuk zer diozu? Azpikeriaz esaten zioten hori, zertan salatu izateko.
Jesus ordea makurtu eta lurrean idazten hasi zen behatzez. Baina galdezkari bai zitzaizkion zutitu eta esan zien, zuen artean pekaturik ez duenak, bota dezaiola lehenengo harria. Eta berriz ere makurtuta eta lurrean idazten jarraitu zuen. Hori entzun zutenean, zaharrenez aurrera banaka-banaka joatea hasi ziren denak. Eta Jesus bakarrik gelditu zen, emakumea aurrean zuela. Jesusek zutiturik honela esan zion, emakume, eta emakumeak inork ere ez, jauna. Eta Jesusek, ez da nik ere, ez zaiten. Zoaz, eta hemendik aurrera ez egin pekaturik. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Galizuma gurea egin dezagun Galizumako 5. igande hontako entzun dugun bezala evangelioan. Egun sentian, jauretxera agertu zen berriro, Jesus. Eta herri guztia etorri zitzaion, Jesus eseri eta erakusten hasi zen. Hoxe da, igandero gertatzen zaiguna, evangelioan zuten, hasten geranean jauna bera da, erakusten diguna. Eta orduan, gaur bezala, Jesusek ez zuen erakusten legea, judutarrentzat legea. Ez da doktrina bat, ez da dogma bat, ez da ideologi bat. Hasieratik bere predikutzan, Jesusek hitz egin zuen berri on bateri buruz. Berri ona, jangoikoaren berri ona. Eta hori ere ez da liburu bat, itun berria esaten dugu, ez da liburu bat, hori gero idatzi izan, ez da liburu bat. Jangoikoaren berri ona, Jesus bera da berri ona. Eta hoxe da ba, azpikeriaz, eta gero bera salatzeko, ekartzen diotena, ezkontza nahasten esaten du, aurkitzen duten emakume bat. Kuriosoa da, baita ere ez da, emakumeak hartzen dute ez gizonezkoa, eta gizonezkoa ere izango zantartean, ez da. Emakumezkoa. Eta Moisesen legea gaina, esaten du, harrika hil behar dela emakume hau. Zuk zer diozu? Ontasunez hitz egiten zuenarek, errukiaz hitz egiten zuenarek, sendatze zuenarek, ze egingo otezun, legiaren aurka jarri, edo emakumearen aurka jarri, alde, zeinen, hoxe daba, ez da. Zer ezaden, evangelioko pasarteok laguntzen digute, geure buruak, ezagutzen da aztertzen, baina baita ere gure kondenatzea, ez da. Behartzu asko, etorkin, ilegalak, esaten dugu, lapur txikiak, ez lapur handiak, lapur txikiak, emakumezko marginatuak. Nik inoiz martuteneko espetxera juten aizenean, han ikusten ditu danak baztertu eta behartzu eta marginatua dira, denak. Nik ez dut ezagutuan jendea beratxik, ez da. Orduan, zerreza den gaur ere, legearen izenean baztertutako jendea kondenatzea.
zenbat beldur diogun azkenean gizakiok beste gizakieri. Zaila zarra da, gizakiarentzat otso. Ze bildur bata besteari, ez da. Eta hori gertatzen da, legea errukirik gabe, bihotzik gabe betetzea, eta legeak, gizarte bizitzan legea beharrezkoa dira, ez da. Baina legea errukirik gabe betetzea, arnasarik, maitasunik gabe, bihotzik gabe, eta batez ere txikiekin, ez da. Hori egiten degunean, ondo gaudenak babesteko egiten da, ez da. Eta santuak atzo esana da, Maltan dabil, behar ejuten da beti, baztertutako toki horietara, ez da. Han etorkinan arazoa, eta Ukrainiako gerra du gogoan. Maltan esan zuen atzo, bestea, gizakia, ez dugu konsideratu behar, babestea behartzen gaituen virus bat bezala, ez da. Alderantziz, esaten du berak, ongi hartu behar dugun persona bat da bestea. Eta Jesus, hain zuzen horregatik da berri on bat. Evangelioa horregatik da berri on bat. Ez delako esate zuen berak, etorri kondenatzea, baizik erreskatatzea. Ez lege bat betetzea. Betetzea bai, baina errukia eskaintzea baizik, ez da. Emakumearek behartzuena, ez ziren harriak baizik, esku hon bat, maitasuna. Eta orduan azkenean, pasartean, ez da, emakumea, Jesus altxazanean, esan da gero, pekaturik ez duena, bota dezala aurreneko harria, denak aldein zuten. Altxatzen danean Jesus, eta emakumea bakarrik bere aurrean, ez da. Zer geratzen da han? Geratzen da, nabarmen, giza miseria, ez bakarrik emakumearena, ekarri zuten guztia jena ere bai, ez da. Giza miseria, eta jaunaren errukia, besteik ez, hoixe da. Baizik, errukiak eta ontasunak horrek laguntzen digula aldatzen, gu eta gure elkarbizitza, ez da. Horregatik, igande hontan, Jesusen argitan, gure bizitza argitzen ari gera garizuman, ez da. Esan beharko genduke, pekatuaren zigorretik, zango dugu, mugagabeko errukira, barkamenera, bide hortan bizi behar gerala, eta pozik, errukiaren eskutan, errukiaren begiradapean, ez da, bizi gerala. Horrek, zutik, tente jartzen gaitula, ez da. Aurrera begiratuz eta aldatu nahiaz. Hala izan dedila, zutik jarririk egin dezagun fedea itormena. Jarri ditzagun gure beharrak eta gure asmo honak
Jaungoikoaren aurrean. Eskaera bakoitzari erantzungo dugu Kyrie eleison. Bere herri izan, egigun otoitz. Kyrie, Kyrie eleison. Gurutzizatu zutenen alde, gurutzean otoitz egin zuen munduaren salbatzaileak, guztion alde aitaren aurrean bitarteko egin dezan. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Gurutzean, sufrimendua eta ezina pariatu zutuen munduaren salbatzaileak, sufritzen duten guztien erroki izanez, indarra eta laguntza eman diezaien bere minetan. Egigun. Kyrie, Kyrie eleison. Egun hauetan, munduan pakeri gabe bizi diren herrien alde. Munduaren salbatzaileak bere piztuaren garrez pakea eman eta indar berregitzan. Egigun otoitz. Kyrie eleison. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Entzun iezaiguzu, jauna eta egizu, eskaintza honek eraberritu gaitzala, kristau sinismenaz argitu gaituzunok. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nun aita betikuk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, gizon eta jangoikoaren maitasunez. Beraren bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak. Onarrezazu jauna goresunekin. Santu, Santu, santua, nire guztien beterik dauzka. Osana,
Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren, gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen, eta bere ikaslei eman zien, esanez. Hartzazan zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza dugu aitortzen, zu jauna. Zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu gaur. Nekaldiaren eta gurutzeko eriotzaren bidez. Bizi berrira pizturik, zeure eskuinaldean jarri dezula gogoratzen dugu. Ta hori zure maitasunaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Begira aita ona, begionez, zeure lizaren eskaintza honi. Egizu, Kristoren gorputz odoletan, Eukaristiontan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain eta betiera. Eramazu jauna zure eliza, fedearen eta maitasunaren betera, gure munduan pakegile izatera. Francisco gure aita santuarekin, Eliz Kristau guztiekin eta bere arduradunekin, eta zeurea dezun herri osoarekin batean. Zabalitzazu gure begiak, zeiren behar errukiz ikustu. Eguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza rintzeko. Egizu Kristoren antzera, taren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela, eta eliza izan dadila errukiaren etxe. Ta izan gogoan aita ona, Kristoren pakean hil diren, gure anai arreba hauek eta gaur bereiziki gogoratzen ditugunak. Jose Ignacio Alberdi, Jose Uzin, Jesus Oria eta Carmen Oiarzabal, hauen eriotzaren lehenengo urtebetetzean. Eta Jose Juan Álvarez de Tolosa, Koldo Driozola, Inazio Etxaniz, Luciana Sarriegi,
Flora Etxabe, Maite Aramendi, Jesus Larrañaga, Jose Juaristi eta bere seme-alaba Fernando eta Sofia. Immaculada Segura, Aste Josepa Arana, Iraola Mendinu eta Sendikoak. Pepa Garate, Manuel Zudupe eta Emazte Maria Areta. Eta Eusebio eta Presen. Egizu goza dezatela, zure aurpegiaren argia, eta eraman itzazu piztueraren bizi betera. Eta lur honetako gure ibilaldia bukatzean ere argaitzazu gu zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gera beti, eta Jainkoaren Ama Maria doatsuarekin, apostolu eta martiriekin, eta santu guztiekin bateginik, zu goretsiko zaitugu eta hundietsiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa alguztidun horri, Espiritu Santuarek ospeta gaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi, zure izena. Etor bedi, zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala, lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun ontako gia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erotzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei. Pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala eman herriari pakea eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Erruki
Ona hemen jangoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatua kentzen duana. Ta azken batean, errukia besterik ez dela. Erakutsi diguna. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ez azuitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Amen. Zaitu, zatozki badalaizter ene Jesu. Jauna nere bihotza deitzen zaitu, zatozki badalaizte ene Jesu. Jauna nere bihotza deitzen zaitu, zatozki badalaizte ene Jesu. Egin dezagun otoitz.
Bedeinka ezazu jauna, zure errukia itxaro duen zeure herria. Eta emaiozu bihotz zabalez, zuk argiturik eskatzen duena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Oharrak, urrengo larun batean, aprilila 9, Eliz Barrutiak antolatuta, Arantzazura erromez egiten den igoera izango da. Aurten espero dugun gotzai berriaren alde otoitz egiteko eta Eliza elkarte garela oroitzeko eta ospatzeko izango da. Joan nahi dezetunok, sakristian edo Aranbarri drogerian izena eman behar duzue. Autobusa 8:04 aterako da Eroski txikiko autobusen geltokiki. 10 euro kostatuko da. Jakin dezakezuela, oinez igo ezin edo nahi ez duzuenok, autobusan igotzeko aukera izango duzuela. Bestalde, hurrengo igandean, erramo igandea da. Erramoen bedekapena. Meza nagusian, herriko plazan egingo dugu eta handik prozesioan etorriko gara parrokira. Meza hori, familia meza ere izango da. Ume eta guraso gazte meza alegia. Bestalde, erramo igandean ere, arratsaldeko 6etan, parrokian Juanjo Lezkano Bizkaiko apaizaren diska berriaren aurkezpena izango da. Juanjo Lezkano bere izango dugu gure artean eta bere abesti berriak abestuko ditu. Eliz abestiak alegia. Bestalde, ostiralean, hila 8, San Francisco Elizan, Ama Doloretakoren oroimenez meze izango da. Goizeko 11. Eta apaizaren bedeinkapena hartu horretien, abez dezagun zuzera gure poza. Zuzera gure poza, gurun salbatzailea. Zuzera gure poza, gurutz salbatzailea. eman nahi nuen baita ere, beste uhar bat, nik personalki eman nahi nuen hau, Aste Santua aipatu dugu, dakizute, ohituraz gure herrian, gure parrokian. Ostiral Santua, 2 prozesio izaten ditugula azkeneko 2 urte hauetan, ospatu ez direnak. Bat arratsaldean, ospakizunaren ondorenean, eta beste bat iluntzean. Beste gauz batzuk bezala. Pandemia honen ondorenez, arriskua bentze badago, behin utzita bertan bera gauzak gelditzekoa. Eta zailtasun batzuk baditugu, arratsaldeko prozesioa batez ere ateratzeko. Nik ez dut erabaki nahi ez da egingo. Ez da egingo, jendea ez baldin badago. Noski, hori ezina izango da, ez da erabakia, ezina. Orduan nik bakarrik esan nahi dizuet hau eta eskatzen dizuet alde zutenok, ez da erresa, alde zutenok edo bakarren bat ezagutzen badezute, hortan lagundu dezakenik pausuak ematen edo garbitzen, jazten, hori dana, montaje hortan guztian, bakarren bat animatzen bazeate edo ezagutzen badezute, eskertuko gendukela eta horrela, ia mantentzen ditugun 2 prozesio horiek. Albalitz, bestela badakigu. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoikoa guztiduna.
Aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakea. Eskerrak jainkoari. Eta egun hona igaro.